Jakinaren bestela, joan den irailaren lauean jasan genuen legez kanpoko eraiste saiakeraren ondotik, 24 orduko erresistentzia dinamika batean murgildurik aritu gara lanean kortxoenean. Denbora honetan zehar, 11 ekimen aurrera eraman ditugularik. Aurrekoa bezala, guztiz legez kanpokoa izan zen atzoko desalojo eta eraisketa. Eraikinaren jabeek bidalitako 10 mertzenariok atea bota eta burdinezko barrak eskuetan zeramatzatela oso modu bortitzean barruan lotan zeuden lagunak kaleratu zituzten. Ez ziren poliziak izan. Hori egin zutenak berrio diogu desalojoa era ilegalean burutzeko jabe kontratatutako matoiak izan ziren. Horrekin batera gogor salatu nahi dugu ategorrietan protesta gisa burutu genuen eserialdi baketsuan ertzaintzak izandako jarrera. Halakoetan aurrez ere erakutsi duten indarkeriaz erantzun zuten. Hainbat zauritu eta bi lagun atxilo eramanez. Aipagarria da zauritu bakarra ez bada ere gazte batek buruan jasandako borrakada baten ondorioz zauri larriak izan zituela. Aurrez publiko egin dugun moduan, ekainean utzi geratuko den zemoriak kaleko eraikinaren kudeaketara begira parte hartze prozesu bat proposatu genion azken bilkuran udalari. Prozesu hau eraikina auzoari zabaltzeko aukera zinobea dela uste dugu, eta proiektu horrekin aurrera jarraitzeko pres gaudela berretsi nahi dugu. Eta hau guztia azaldurik, argi utzi nahi dugu, saldu nahi diguten Donostia gris eta iluna koloreztatzen jarraituko dugula. Jai daukatela, olako proiektu bat lau horma birrinduz geldituko dutela uste badute. Eta bai, erantzutera goaz. Deialdea zabaldu nahi dugu larunbatea bitarte egunero arratsaldeko 5:00 Katalunia plazan burutuko ditugun asanblada eta propaganda ekimenetan parte hartzeko. Eta bereziki, proiektu autogestionatuetan sinisten duten euskal herritar guztiei, larunbatean arratsaldeko 5:00 bulebarretik abiatuko dugun manifestazio nazional eta egun osoko planteamenduan parte hartzeko deia luzatu nahi diegu. Askotan errepikatu dugun moduan, bakarrik ezin da, lagunekin bai. Hiria herritarrentzat, kortxoenea bizirik.